Ane, haupa, zer moduz azken bi aste hauetan? Ba, nahiko ongi, ez naiz ketxatuko, egia esan, zure bai? Ongi, ni ongi. Ja, kainan, bueno, oso ongi. Alere, usue horrela galdetuta, ematen du ez dugula azken bi asteetan elkarikusi? Bueno, ba, bai, nik zu bai, eta zuk ni, baina bueno, entzulek, gehienek bintzat zaituzte ikusi, igualan, Eta jakineko nuke zer moz den gurean ez, la? Bueno, zuk ezin gauza berasan, iruditu zait, soilik iruditu beste podcast batean ere aditu zaitu ala berriki, eta ez da vertikala. Ez, ni vertikalean aritzeko hain graziosa, naiz, ez dute maila hori betetzen, baina bueno. No, bueno, nik hori ez dut hain argi, baina bueno, kontatu, non izan zaren? Kameo abesterik ez da izan, baina ez pentsa ordezkatu zaitu danik, utziko danek berria FM beste batera joateko, ez inondik ere, baina kameo bat, kameo txiki. Bueno, hori espero dut, baina, bueno, behitu ez dakit lotxa den, baina zaitut estutuko. Kontatuko dut eta ginen dut nik promoa, nahi baduzu. Egitzu zuk, mesedez, zen horberak bere asaltzea ez dakit nik zalantzak ditut horrekin. Bueno, eske zurea ere ez da, behintzat ez bakarrik zurea, baina tira, edo zein kasutan, entzule, sarritan aipatu dugu podcast mordoa dagoela, eta berriak ere baditu bereak, gurea zaparte, badakizue, adibidez, gu beti gabiltza txandaka nagorearinen kinkarekin, aste batean berea, bestean gurea, bueno, total, ba beste bat sortu dugula. Aldi hau kontatzeko podcast saioa. Izatez, hemen oraindik ez dugu zorion du, zorionak berria, 20 urte hauen gatik. Badira, zorionak, bai. Eta bueno, kontua da urte hurrenaren karietara 8 saio sortu dituztela. Ane Fernandezek ederki gidatzen ditu denak eta bakoitzean gai bat lantzen da. Hoietako batean, hain zuzen feminismoa izan dute izpide eta horretan txea agertu da gure Uxue. Baina Maite Asensio berriako kazetariarekin eta Elene Barandiaran berriako barne antolaketako arduradunarekin batera, ez zorionez. Hala, bota dugu espama, orain bai. Bueno, zaitezke jatu oso zilegi da, tarteka ortopromoak egitea. Bai, eta behintzat, bueno, balio izan digu berria zoriontzeko. Horixe, hori bai aurrera egin barko dugu. Ze aurretik titularrak? Bai, ialara kokatzeko musika pixka bat. Berria FM. Mi esker Lara, ze egia esan badugu beharra lurrartzeko, hainbat gai ditugu aipatzeko, askotarikoak, eta tira, asmatzen dugun tonuan, batzuk oso latzako aitira. Izatez, zehaztu dugu ordena, eta erabaki dugu hobe dugula latzenetatik hasi, beste hilketa matxista bat izan da Euskal Herrian. Zehazki, 89 urteko Andre bat da biktima, eta Bilboko Santutxu auzoan hil zuten, ekainaren 16. Ertzaintzak 28 urteko gizonezko bat atxilotu du, hildako emakumearen hiloba. Aurtengo 3. hilketa matxista da. Are gehiago, 2 hilabetean gertatu dira 3 hilketak. Urteko lehendabiziko hilketa maiatzaren 16 izan zen, Orion, eta bigarrena maiatzaren 28 Gasteizen. Eta eginen dugu, are atzera gora ere, komeni baita, 2003 indarkeria matxistak 120 emakume eta 11 haur hil ditu Euskal Herrian. Horixe, hoiek datuak eta, bueno, honen ondoren ez da erraza, baina aleginduko gara aurrera egiten, aitortuko dugu dena den, halakoetan ez da erraza tonu egokia aurkitzea. Ez da erraza, saiatuko gara, eta eginen dugu bion artean. Ba, nuen gauza bat, zuri komentatzekoan, eta igual, behitu, ba, igual orain da momentua. Grabatzen ari garenean niri sorpresa gutxi, favorez, Uxue. Sorpresa ez. Kontua da, baina hauteskundeak pasata, ez geniola gaiarik kasu handiagirik egin, saiestu genuen esanez beste batzuk askozeko kikagoak zirela emaitzak komentatzeko, ez da, alakoak, bueno, analisiak eta egiteko. Baina, bueno, orain udalak osatu direla, igual bada garaia. Bale, baina, bueno, pixka bat, ez? Gaurko zen hau planifikatua genuen, ama, eta gero luzatzen gara. Luzatzen gara beti. Ez, titular bat bakarrik, eta neronek eginen dut nahi baduzu, behitu. Habes. Behingo gatik ez gara hiriburu ez arituko, Hori ere esanen dut, ze beti ari gara Gasteiz, Iruña, bueno. Hau da titularra. Soilik emakumez osaturiko haize morea zerrendak eskuratu du alkatetza Erroibarren. Toma! Udalan saketaren biharamunean oso irudi polita zabaldu zen sarean, ikusi nuen, eta bueno, aipatu nahi nuen. Gehiago jakin nahi duenak, kuskusia dezala berekaguz. Ba, ederki, eta titular hori aipatu duzula aprobetsatuta, beste hau nabarmenduko dunik, politikatik aldendu gabe. Podcastaren 6. atalean, hauteskunde kanpaina zaritu ginen horretan, datu hau eman genuen. 2019ko udal osaketen ondotik, Ego Euskal Herriko 4 herritik bakarrean zen alkatea emakumezkoa. Ba, orain, udal osaketa berriekin, aukera dugu datu hau eguneratzeko, eta bide batez Euskal Herri osokoa emanen dugu, ez soilik hegoaldekoa, lan hori egin baitu berriak berriki.
berriak egin du lana, baina zuk datu horiek aletuta, ekarri dituzu, ez da? Bai, laburpentso bat, bai, behintzat. Maiatzaren 28ko hauteskundei erreparatuta, 526 herritan egin dira hauteskundeak, hoietatik 161tan soilik daude emakumezko alkateak. Duela la urte berriz 129 herrietako alkatetzak zeuden emakumeen esku, eta herrialdeka egoera ba, berdintsua da guztietan. Orain, emakume alkateak 130 inguru dira. Orduan, aurreko aldian baino gehiago dira? Bai, baina, bueno, pentsa eunekoa da ze apala den oraindik ere. Eta egia esan ez dakit orain denunea datuetan korapilatzeko, baina dena dela, bai gomendatzen dudala albisteari begiratu bat ematea. Mapa interaktibo moduan dago aurkeztua, aukera ematen du banan-banan aztertzeko herri bakoitzean norden alkate, esan bezala iparraldeko datuak ere bildu dituzte Euskal Herri osaren azterketa egin ahal izateko. Baina, arestian aipatu duzun datua, 130ko datu hori, hegoaldeari dagokiona da, ez da? Edo Euskal Herri osoko? Berez hori, hego Euskal Herrikoei begira bota dut, aurtengo hauteskundetatik aterata delako, ez da? Baina Euskal Herri osokoa ere hori xeda. Ipar Euskal Herrian alkaten 117,7 dira emakumezkoak, eta zifra guztia bateratuta Euskal Herriko datua haula. Alkaten 171 gizonak, 129 emakumeak. Vale. Hau da, 684tik 179. Ba, eskerrik asko, Ane, eta orain bai, bueno, pentsarazi dit, horrek eta, bueno, izanen dut datua bueltaka, baina orain bai, nahi baduzu, Ane, egin dezakeko aurrera, gainera, hasi naiz sumatzen, mugimendu pixka bat dela estudioetan, hoi baino gehiago dela, ez dakiten zulek ere aditzen duten, baina inoiz eman beharko diegu pasoa. Baina, bai, dena den nik pixka bat itxoiteko eskatuko diet, vale. Eta eskatuko dizuet, ze iragarpen importante bat ere ekarri behar dugu gogora orain. Bai, bai, izan ere, mugimendu feministak martxoaren 8an jakinarazi zuen aurten greba feminista orokor bat eginen zela, alaxe kontatu genuen gure lehen saioan, baina noiz izanen zen zehaztea falta zen. Bada, zehaztu dute, azaroaren 30ean. Bizitzak erdigunera, ekarriko dituen zaintza eskubide kolektiboa aldarrikatzeko, deitu dute grebara. Eta berriz nabarmendu dute gainera, zaintza sistema publiko eta komunitario bat martxan jartzea ezinbestekoa dela. Besteak beste, horretarako ginen dute, eginen dugu greba. Beraz, apuntatu eta ez aztu azaroaren 30ra. Orain bai, egin dezakegu aurrera eta argituko dugu nor dugun gurekin. Berria FM. Berriako podcasterista. Berria FM. Ba, nahikoa aguantatu dugu esan gabe, baina gaur ekainako 28 LGTBI komunitatearen nazioarteko eguna da, izue? Eta zuen baimenarekin berriz ekarriko dugu Beatriz Artolazabal gure. Ez dugu Artolazabal karrezketatuko, ez dago hemen, ez dago hemen Artolazabal. Ez, baina berriz ekarriko dugu gogora hauteskunde kanpaina betean esan zuen ura. Izan ere, zegertatu zen, ba, LGTBI siglek zesan ez zuten galdetu, eta elea bai, gea bai, tea, bueno, ala nola, erantzun zuen zer zen te hori, baina bera iritsi eta hori bai etzuela jakin dezifratzen. Guk eskerrak badakigu beak biseksualitateari egiten diola erreferentzia, eta identitate horren atzean zer dagoen ederki azalduko digute gaurko gonbidatuek. Ezin dugu aurkezpena gehiago atzeratu, Oli Artola eta Olaia Garaialde ditugu gorekin. Oli, ongi etorri zure etxera, Berria FM-era, eta Olaia, lehenbiziko aldiz zaitugu hemen, ze poza? Kaixo. Kaixo. Haupa, zimoza dute. Hemen oso gurekin, ondo. Gure artean. Ongi, ongi. Bueno, barkatuko jazu, Oli, baina ezin diote utxi hau esateari, eh? Oli, Oli Artola askotan egoten da gurekin hementxe, estudion grabatzen, bera eta Lara Madina beitiezaten ditugu ondoan, teknikari lanetan, eta bueno, esanen dugu, Oli, asko pozten garela gaur beste aldean zaudelako, jakintzazu. Bai, ilusio handia egiten diguz hemen izateaz, eta zure proiektu berriaz solastatzeaz, entzuleon gure, Oli, oberen ala eta 11 saltxatan ibiltzen da beti, eta gaur hoietako bati buruz mintzatuko gara jarraian, bizi biseksualitatea. Baina, ezer baino lehen, gaian sartzeko Beatriz Artolazabalen kontuaz ari ginen eta zuei ere galdetu nahiko genizueke horretaz. Ze, bueno, meme bat iruditu dezake, baina adibidez zuek zer sentitu zenuten? Ba, uzo lotxa, pentsatzet. Bueno, alde batetik uzo lotxa bai, eta beste alde batetik, ba, pixkat geneukan susmo horren berrespen bat, edo, bueno, ez? Ikusgarrik ez ginala esate genuen etengabe, eta ba, horren berrespen bat.
zuko legere antzeko ikusiko zenuen, edo ezakite momentuan ikusi zenuen, egunetara ikusi eta ez, ezakit nola izan zen. Egia da, gerora ikusi nuela, baina batez ere da olik esan duena. Bai, badelako ez azken finean ikusgaitasunik ezaren beste froga bat, ez? Eta non eta alako figura batean gainera, ez? Ez dakit, alako... Bueno. Eta imaginatzen dugu gainera ona ekarri dugu adibide hau, guk ere susmori genuelako, ikusgaitasunik ezaren froga bat zela, eta susmo bat ere badugulako hain zuzen, akaso ikusgaitasunik falta, ikusgaitasunik eza honen ondorioz ere, bueno, edo hori ere badela arrazoi bat, akaso proiektu hau aurrera tera izateko, ez da? Bisexualitatea eta euskal komunitatea lotzen dituen bizi bisexualitatea proiektua sortzera eramateko edo hori erabakitzeko arrazoi asko izanen ziren, eta akaso bat hau bazen, ez da? Bai, arrazoi nagusia esango nuke. Bueno, bi arrazoi zeuden, bat zan pertsonala, zala, akaso ikusgarritasun ezagatikan nik nere ingurun ez nitula bisexual asko ezagutzen, eta hortan enulako sentitzen itzein ezakela, jendearekin gaiaren inguruan, pixkat berdina edo albon jarri, oparez pare jarri, eta trankilitzein gaiaz, ez? Eta orduan, hortako gogoan nun, eta bestalde, erreferente eta helduleku iken euken, gaiaz irakurtzen nun guztiak kasteianoz letzen nun, eta orduan, gogoan euken, euskeraz irakurri alizateko, euskeraz asunartzeko, euskeraz eztabaidatzeko, eta orduan, horregatik sortu zen. Ongi dago, euskararen aipatzen duzula, geroxeago aipatuko dugula, ez da, bisexualitatea delako, baina euskaraz emana, guztia, beraz, horri gero helduko diegu, ze igual, aurretik azalpen batzuk ere emanen ditugu, ez da, entzuleako katzeko. Bai, hori da, testu inguru pixka gehiago emanen dugu, okertuz gero, zuzen dugu izu, Oli. Esan bezala, euskaraz, euskal bisexualitatean komunitatea esnatzeko, pizteko eta elkartzeko proiektua da bizi bisexualitatea. Oli, zuk zeuk eta June Fernandezek koordinatzen duzue eta 11 kolaboratzaile dituzue alboan, idatzizko eta bideo bidezko elkarrizketak bildu dituzue Zinegoaken webgunean, baita sare sozialetan ere, eta berriki fanzine bat plazaratu duzue. Labetik atera berria da hori, hain zuzen, 24an argitaratu zenuten, hori da labur esan da orain arteko bidea, ez? Bai, hoi da. Dena sortu zen nik June elkarrezketatu nulako, baina June pasa zen elkarrezketatu izatetik bidelagun izatera, egun horretan bertan, eta ordutik hori jungea jende desberdina elkarrezketatzen, da elkarrezketa horiek aipatu dituzuen bezala formatu desberdineta ematen, edo behintzate elkarrezketa horietan ateratako mamia. Eta bai, egoita lauen ingen un festa bat, bai guztia ospatzeko, aurkezteko, eta... Horren bi aramunen gaude baindikan. Zemotioan zen, hori eta biok. Ongi joan entzen, ez, orkezpen hori, Bilboko biran egintzen duten, ez da, orkezpen hori. Eta, ospatzeko bazelako, ez da. Beitu, aipatu dituz ez da, elkarrezketetan, hainbat lagunek hartu zutela aparte, joanen gara, horietako batzuk behintzat alden neurrian arakatzen, eta, horregatik, kaso proiektuaren barrenetan murgildu aurretik, spoiler txiki bat egitea ere, ongi etorriko zaigu orain, ez da. Fanzinea, ez dizuegu entzule orain irakurriko. Idatzizko elkarrezketetako hitzak ere ez ditugu segituko orain orpo-zorpo, baina beitu, aditu aurrera pentsiki bat. Segidan, Borja Muñoz Arrastia, Leo Bueriberi, Jokin Pedreño Alkolea, Leire Estebez del Palacio, eta Ahots Lejardi Plaza. Entzun. Zelan identifikatzen ditut nik besteak. Ez da soilik zelan identifikatzen dira. Baizik, nik bebai selektura, ze irakurketa egiten dut besteen gorputzen gan. Zelan ikusten dut hau... mutil, gizon, maskulino moduan ikusten dut, emakume bezala ikusten dut, ezbitar moduan ikusten dut. Desira da beste honen identifikazioaren aurretik datorren zerbait, edo nire desira pizten da bestea identifikatu daren ostean. Zure izaera dauela baldintzatuta besteek zuregan daukaten pertsepzioarekin, ez? Eta betiko horrek pisu bat daukala, seguna eta ze generoekin harremantzen zaren nolako gatzen zaituzten, bai komunitatearen barruan eta bai komunitatetik kanpo ere. Autismoa zentzu horretan, fiskat, gizartean ere lekuz kanpo uzten zaitu. Mairutik ateratzea saia edo erresa izan baldintzatzen du asko inguruneak, ez? Pertsona arrazia izatu okertatzen zaiguna da igual, queer espazioak izaten diela igual zuriak, oso txuriak, eta orduan moke falta zaizu hori, ez? Eta azkenean, pues, batzen, da, pues, igual sentitzen zara erosoago espazio arrazizatuetan, espazio antirrazista batzuetan, eta han, pues, kasualitatez, batzen zarete jende queer. Bueno, eta hor ikusten dut, pertsona neurodivergenteak, edo, nire autistak, edo, dena delakoa, zaitasun asko dituztela seksualitatea bera bizitzeko, ez da?
ematen du ba, ez direla persona sexuatuak eta ezin dutela disfrutatu edo gozatu edo esperientziari bizi beraien sexualitatearekin, ezta? Ordun hor ba muga asko ikusten ditut. Ba, filma ikusteko goa pizten duten trailerietako baten modukoa, ez? Bai, eta zenbat hitz gako, ez? Entzun dugun audio hontan, ez? Olaia, aipatzen ziren, bueno, desira noiz, ez? Abiatzen den desira, ez? Ben identifikatuta parean duguna, ez? Edo gerora, aipatzen ziren, bueno, pertsepzioa hitza behin eta berriz, ez da? Bueno, pista asko maten dizkigu, ez? Proiektuaren gainean honek, Olaia. Bai, gainera, jo, naiz eta bakoitzak ertz batetik edo hitz egiten duen askotan, nik sentitzen ditut gauza igualak edo antzekoak, orduan jo ikustea badagola jende gehiago ba berdina sentitzen duena edo niretzat hori oso garrantzitsua izan da. Gero, esan bezala, alden horrian banan-banan edo arituko gara horiek arakatzen, zuk diozun bezala, pues nork berea bizi duelako eta noski laguntzen duela bestiarena ikusteak eta ditzeak, baina bueno, ez manen diogu ahotsa bakoitzari, ez berea kontatu dezan. Berriz itzuliko gara justo, bueno, euskararen, ez bueno, ertze doña bardura importante horretara, eta izenean diozuenez, ez baita zuena soilik bisexualitatea lantzeko manera bat, kokapen geografikoak ere badu bere garrantzia, are hizkuntzak ere badugu garrantzia, ez da. Zuek ala diozu esaterako, erdaraz tantaka, baina euskaraz desertu lehorra, baino ez da bisexualitatea. Ez dakit, beraz, ez, desertu lehorra baldin bada, bakaso oasi bat sortu nahi zenuten honekin, hau igual Oli erantzun dezakezu, zuk ere, bueno, nahi bezala, ez? Baina oasi bat zen helburu bukarako helburua, igual Oli. 24ko festa ta gero esan daiteke oasi txikia sortu deula eta horrekin egia esan oso pozik gaude. Kontua da azkenen hainbatetan, bueno, oaintxe hitz egiten eginan are baita bide hortatik joa, baina ez gara bakarrik bisexualak eta listo, osea, intersekzionalitatea garrantzia asko daukala. Eta gure kasuan ba, Euskal Herritarra gea, Euskalduna gea, eta orduan horrek ere gurutzatze gaitu, nire kasun niri behintzat gurutzatzen indun. Eta netzako aukera bat zan, ze aukera neukan irakurtzeko beste hizkuntzetan, baina klaro, nik sentituite balimaet euskaraz, eta gorpuzte balimaitut gauzak euskaraz ere, banetzako importantea zan euskaraz itea hori. Eta orduan, ba, bueno, zerbait sortu dugu, ezakitu haindik oasia deitu dakiok egun, baina, bueno, behintzat eduki pixkat sortu dugu gai horren ingurun, eta batu geha jende desente, ba, bueno, debaita zeukana gogo berdina edo behar berdina, orduan, ba, bueno, behar txiki batu jenantzun balin bai egu, ba, horrekin superpozik. Bai, gainera, nik sumatu dut ez bakarri biseksualitateari dagokionez, orokorrean queer mugimenduan falta zaigula euskal komunitate bat, eta ikusten dut, hemen Iruñan zerbait antolatzen dugun bakoitzan euskaraz, jendea hurbiltzen da, oso gogotsu, eta oso eskertuta. Horrek esan nahi du behar dugula, ez dakit. Falta bat erantzuna badago. Bai. Falta baten seinale, ez da. Bai, esan duzu gainera, bueno, batu zaizuela jende asko bidean, bueno, lehenago nik adibidez datu horienekien, hasiera batean, bakarrik edo abiatu zenuela bide hau da, kudeatzen edo koordinatzen ibilitzarete gehien bat ezu Oli eta June Fernandez, baina hori ere ez zegoen aurreikusita, ez, hasiera batean, bikote edo du hori hasieran, orduan, batu zaizu jende asko. Bai, osa, eske, dena jundalako behar personal batei erantzuten, baina ate bat jotze genuen aldiro, nola pertsona horrek ere beharrak zitun, bazkenen jungea, pixkanaka, jendea batzen, eta adibidez, referentzia pila bat ingo izkeu, 24ko festa, ze biharamun kriston gozoa daukeu, baina egun horretan ere, osea, antzeon jende guzian ikuste sentitze ginala bizi horren parte, eta energia hoi bazeon, eta orduan guk, osea, June eta biok adibidez, ba, igual bai aitu gehala egunerokotasunen edo lotuenak horri, baina elkarrezketa duiteun pertsona guztiekin ere oso, osea, hartu eman gertukoa edo estua indeu, diseinatzaiekin, maketatzaiekin, osea, ez dia izan lan bat eman, inda kitxo baizik ta. Itzaiten aste ginen momentun ja, konturatze ginen deno geneukala beharra, ba, gure beldurretaz itzaiteko, gure, ba, bueno, gurutatze gaituzten gauza hoietaz guztietaz, eta orduan, ba, bai sortua horrola nukleo polit bat, esan, orduan, esango dugu pila bageala. Bai, nukleo eta oasia, ez, ari egin. Horria. Nik, bueno, hainbatetan aipatzen duzuen ideia bati buruz galdetu nahiko nizueke, izan ere esaten duzue
biseksualitatea geltoki izan daitekeela, baina baita bizitoki ere. Eta bueno, honekin lotuta, biseksualek pairatzen dituzten eraso batzuk edo bazterkeria mota batzuk oro har LGTBI komunitate osoko kideek pairatzen dituztenak dira, baina berriz badira berariaz biseksualitateari lotuak diren hainbat estigma eta irain, eta esaterako leporatzea hain zuzen biseksualitatea fase bat dela. Nola bizi duzu zuek hori? Nik uste pertsona batzuentzako fase bat izan daitekeela eta zilegi dela hori. Gainera proiektuan zehar eta esango nuke proiektun elkarrizketatuen jende guztiak malgutasunaren aldeko aldarri bastante argi bat iteula. Eta horrek esan nahi du gaur aldarrikatu dezakeula zerbait, baina biharko egunean hori eralda daitekeela. Beraz, akaso momentu baten pertsona bati ondo, bueno, bea identifikatzea biseksual bezala eta biharko egunean ez, edo badarabil hori, ba, bueno, ba, bere prozesu pertsonalean beharrezkok zaizkiolako urratxoiek ematea, ba, iritsi nahi duen elmuga hortara iristeko. Orduan, kasu batzuetan bada, baina beste bat kasu batzuetan ez. Eta ez elkarrezketatuetako batek, esango nuke Borja Muñozek esateula, askoz ere erresago ulertze deula logika izatea momentu batean heteroa, eta gero beste momentu batean homosexuala, osea, jendearen logiketan gea edo bat edo beste. Eta ez gea denbora guztian dena, ez? Osea, gure desira edo gure identitatea mugatuko baliz bezala momentu jakin batean gizarteratzean pertsona ba, bikotekide gainera, osea, da oso mugatua, ze da, bikotekide bat eta bakarra, eta bikotekide horrekin, segun ze nola dan irakurria, neska edo mutil normalen, ba, izango gea homosexualak edo heteroseksualak. Eta klaro, ba hori ez da hola. Eta horrekin lotua gainera, ez, uste dut, Oleia zakitzuri irakurri nizun, baina uste dut askok bizi izan dugula, izatez, askotan galetu zen zaigu, ez bakarrik zer zaren une bakoitzean, ez da, bueno, ezakit esan duzuna, ez, horrekin lotua, batzutan galetu izan zaigu, eta uste dut hau guztia galetu zaigula, ez bakarrik heteroseksualitatetik kanpo daudenei, ze unekotan, ez, gustatzen dizkigun gizonak, ze unekotan emakumeak, gainera, bueno, oso begira da noski bitarrarekin, ez da, baina edo ze unekotan garen hetero, ze unekotan bollera, ez dakit, ez, hori ere, bueno, bada bifobia, ez da, edo gaz, eskatzen digutenean, bueno, aukeratzeko alde bat, azken finean. Bai, azkenean sortzen da bifobiatik eta transfobiatik ere bai, dena oso binarioa delako, ez? Bai. Baina, azkenean nik ikusi nire askotan galdetu diate, uneko zenbat, incluso janzkeraren gatik, itxuraren gatik, zuzenean esan, ba, zuzara uneko, ja, ba, nik bakizu uneko larogo izadarela boiera. Pues ez da, edo, beti saiatzen dira hor neurtzen. Bai, edo esaten, bueno, nik aditu izan dut, inorrez dela eguneko nik entzun dute. Osea, eta gainera, hori esaten dutenean, orain kontatuko dudan hau diotenean, diote hurbiltzeko keinu bezala, ez? Bueno, dena gara bisexualak, ze, segunanako eguneko bi batean, zuk ere maite dituz, osea, gustatzen dizkizula zuri emakumeak, zu emakumea izan da. Bueno, eguneko horrekin, ez da jolasean aritzen dira, bueno, jolasean oso gustu txarrarekin, ez da, baina, bueno, atzean beti ere, ba, begirada oso zurrun eta bifobiko bat, ez, azken finean. Bai, eta gainean nahi dutenez edo alde bat edo beste aukeratzea, azkenean pues ez dutenez lortzen edo esatea bai bakarrik emakumeak, bai bakarrik gizonak binarismo horren barruan, eh? Bai. Bueno, eman eguneko bat, behintzat nik jakiteko zuzertzaren zu nola identifikatu. Nola identifikatuko zaituan, ze pertzepzio zen hartuan zurekiko, ez? Bai, osea, nik uste tortan nahi ez biseksualitatea oso deserosoa dela, ze parekoa ez diozu erantzun garbirik, garbi bat ematen behintzat, azkenen baguna ideuna da, aurren daukauna, definitu oso modu zurrun baten, osea, bi kaja daude eta bi kaja hoietan sartu behar dugu. Eta aipatuzun, osea, nik hor demora guzin dikotomiak uste eta igala momentu honetan aipatzen da, ordun da, ehunekoa, bale, zenbat bat eta beste, zenbat neska edo mutil, osea, igala demora guzin horretara mugatzen, eta justo, osea, biseksualitateak horrekin hauste goitik bera, ordun, da etengabe, galdera batzuk dira iteizkiguten akuri, eta gugu guztiz, gure irakurketa guztiz, osea, ez doa bat horrekin, ordun. Azkenean genero binarismo hori apurtzen duelako. Bai. Eta hori da ulertzen kostatzen dena. Bai, adibidez, bezakite, baina anekdota moduan, nire aurrekoan gertatu izaidan, txantxetan esan da, ba, ja, bale, eta gizon guztiak, hola, gizon kategorian diakin, oza, aipatitugunak desagertzen badira, asko zobeto, esan nuenik, eta esan zuten. Ja, baina orduan ez zara, ja izango biseksuala, eta ni, tu, baina kentzen bali maitugu gizonak, elitzen dira beste identitate asko. Hain zuzen,
bisexualitatearekin lotutako, bueno, mito eta aurreiritzi asko daude, ez? Baina hoietako bat da binarista dela, ez? Ordea, aipatzen ari gara eta bizi proiektuko elkarrizketatu bate baino gehiagok nabarmentzen dute edo duzue hain zuzen kontrakoa bisexualitatearen eta ez binarismoaren arteko lotura existitzen dela eta kontrakoa esatea ba norbere teiatuaren kontrarriak botatzea dela kasu batzuetan eta bueno, hemen zaitugula Olaia ba honetaz galdetu nahiko genizuke. Bai, azkenean oinarrian denak, nik uste dut oinarrian bagarela binaristak denak gizarte horretan ezi garelako, ez, eta sortu garelako, baina azkenean niretzat biseksualitateak egiten duena da ateak ireki, ez, itxi, guztiz kontrakoa zalantzan jartzen du dena, ez izu esaten bat aukeratu behar duzu, ta listo. De, gainera ezagutzen ditudan nik uste biseksual gehienek zalantzan jarri dute haien identitatea, edo zuzenean ez binarioak dira, eskenga, bietan bilatzen dutena da, esan emakumea edo gizona zaren, esan gizonak edo emakumeak gustuko dituzun, baina konturatzen zarenean, eta oso oinarrizkoa da esaldi hau, pertsonak garela eta pertsonak gustuko ditugu lan eta egitura oso bat egon horren atzean, baina azten zarenean konturatzen beste gauza bat dela, dena direla estereotipoak, dena direla aurri iritziak, ba, orduan niretzat ez daukazen zuriko hor. Esatea binarista dela. Menolega nahiko nuke, ez, bueno, zuk neurtzea zen aurritan esakondu nahi duzun, hemen gurekin mikrofona piztuta direlarik, ez, edo zuk neurtzea, ez, baina, bueno, eipatu duzu konturatu aditza erabili duzu, ez da, bueno, eta konturatu horretik egoten da prozesu bat, normalean, ez da, eta prozesu hau izan daiteke, ba, trabaz betea, ez, eta alakoa izan dela, ez, bueno, delako susmoa dut, akaso, baina, baina nahiko nuke, nahi zuen neurrian esplikatzea, ez, zelankieta adibidez zeure kasuan, ez? Ez dut eskatuko noski etiketa zurrunetan, ze hori horiek ez ditugu maite, ez? Ari gara aldarrikatzen etiketatza, baina bueno, zure kasuan edo zure ezagun baten kasuetan nolakoa den lanketa eta ze zailtasun izaten diren, ez? Bueno, ze ezin ulertua ere, aipatzen zenidan bezala, ba handia da. Bai, adibidez, nik bisexualitatea nahiko natural bizi dut eta asko da amari esker, zentzu horretan erreferente bat delako. Egia da familia gutxitan gertatzen dela hori, zoritxarrez, baina guri amak hasieratik naturalizatu digu, ba, esanez, bago norbait gustuko duzuna, txikitatik ez duen inoiz asko galdetzen, baina inkluso, ba, ez zutan bai mugatzen zen neska edo mutil, baina horrek jamate izu aukera jakiteko, edo behintzat, etxean jasotzen genuen azkenean zen, txikitan ez dugu zalantzan jartzen, hau esan digute, pues, hau da egia absolutua, ez? Eta nik uste nuen, ba, hori zela. Gero, horregatik izan da, nahiko erraza ez egotea kuestionatzen dena pila bat, zenik nahiko buelta mate dizkiot buruari, baina bai konturatu naiz, besteekin harremantzen hasi naizenean, ba, ez dela hain erraza, eta badagoela bifobia, edo igual natural esan lagun bati bazilatzeko. Ez dakit nor gustuko duzu eta jarri zalantzan, baina ezin da, ni neska bat naiz, bera ere, horrik hasi naiz gerora ikusten. Niretzat komplexoena bai izan da, genero identitatea horrek burua uste pila atera egiten dizkit. Oraindik. Eta konturatu nintzen, asko idazten dut, orduan ditut duela igual lau edo bost urteko testu batzuk. Konturatzen naiz horrein patzen ditudan kezkak oraindik ditudala batzuetan. Eta gila da joan nintzela oporretan, nituen galdera pila bat, zalantzan jartzen nuen, zer da emakumea, zer den gizona, bakarrik ikusten nituen estereotipoak, zentzurik gabeko gauzak, eta hor, pues, bueltaka urte pila bat, baina enion onartzen eure buruari ez dakiz egiten zitzaidan zaila, beldurraren neukan, baina, ba, gila da, pues, zoritxarrez, lagun bat hiltzenean ez azkenean, bueno, pues lagun horrek bere buruaz beste egin zuen, eta horrek niri behintzat bizitza jarri zian hankaz gora sortu zizkian galdera pila bat. Lehen janituen galdera asko, eta nik uste nuen dut esan, pentsatu nuela, galderaren bati erantzuna eman behar diot, nire lagunak ezin dizkit asko eman, baina ez binario nahi zen edo ez, nik badakit. Igual ez dut onartu nahi, edo zut validatu nahi, baina nik badakit. Eta horra hasi nintzen gehiago onartzen eta besteekin partekatzen. Konturatu nintzen ja lagunek orduko bazituztela zalantzak eta konturatzen zirela. Zazneurekiko zalantzak. Bai, edo, bueno, bai, edo ikusten zutela ezin egon bat neukala. De hecho, nik fanzinean aipatzen dut, baina lagun batek aldetu zidan, ea biseksuala nintzen nik orain dekenekien ean itza, zehunian ezagutu nuen itzori, eta lagun igualak galdetu zidan, ea zea emakumean sentitzen nintzen, ez binarioa, gizona,
eta nik adibidez asko eskertzen diet lagunei beti egon delako. Zure kasuan galdera horiek guztiak barrutik kanpora ateratzeak on egin zizun. Bai, mm-hmm. Bai. Eta aipatu dugunez, bueno, abiatu dugunez ez binarismoari buruzko eztabaida, bueno, xeago hau aipatu dugunez, anek esan duen bezala, hori delako, akaso binarista izatea delako biseksualitateari egozten zaion gauzetako bat, zuk adibidez, Olaia edo Lizuk ere jakina erantzun, nola bizi duzun egozpen hori, ez? Zer bazutan, bueno, alakoak aurpegiratzen zaizkionean biseksualitateari, bueno, erabiltzen da, baita ere, argudio gixara, ez? Ba, biseksualitatea bi aurrizki hori zerbaiten gatik du, bueno, erreferentzia egiten diolakoan bi gener hori, ez da, gizonei eta emakumei, zuk nola bizi duzu egozpen hori, eta aurkitzen duzu, bueno, nola erantzuten duzu, erantzuna izaten duzun horietan, ez? Ez dakit. Bai, nik onartze dut ere zalantzak izan ditu dala, ezagutu nuenean terminoa bi horrek, eragiten zian, ez dakit, nuen oso ongi ulertzen, nondik zetorren, gero, bai, ikusi dut, badagoela termino orokor bat, eta gero bakoitzak bere egiten duela definizio hori. Eta nik ja esaten jendeari, ez dauka zentzurik esatea binarista dela. Azkenean da, ja aipatu dugu, baina ateak irekitzen ditugu, ez gaude izten, ez gaude kasetan dena sartzen, kontrakoa egiten ari gara, eta dena zalantzan jartzen. Baina niretzat mingarria da, ze gainera ematen du nire kontra noala aldi berean, eta batzutan ere esatut, agian noa, ze izan dezaket transfobia nire barruan, bifobia izan dezaketan bezala. Orduan, baina, ez dakit, nire, esken niretzat zentzugabea da, eta kasi ja debate bat eman behar ez dena. Benetan dio, eta anek eta dio komentatu dugu, proiektu honek laguntzen du dio zuen hori ulertarazten, eh? Mm-hmm. Zan nahi dut, ulertzen ez duenik baldin bada, uste dut, bueno, zen proiektuan, bueno, askotariko hau txaga dute, eta asko egiten dute, hain zuzen ere, indarra, azpimarra, aldarri hontan, orduan. Ba, hai, eski, esango nuke proiektun dauden jende asko, eta ara biseksual bezala definituko, baldintza hori emango ezpalitz. Mm-hmm. Osa, alegia, justo, dikotomeak, edo, bueno, binarismokin austea helburu ez bazun. Kabituko ez balira ez da, bertan. Hoi da. Sanguratua da, eraz. Ba, bueno, ari gara pixkanaka aletzen biseksualitateari egotziak zaizkion gauzak, biseksualek bairatzen dituzuen askotariko opresioak, eta zuenak ez ezik, Oli eta Olaia, bizi biseksualitatea proiektuan parte hartu duten beste batzuen ahotsak ere baliatu nahi ditugu horretarako. Biseksualitateak dakartzan gauze ederrei ere begiratzen aldiegu eta ginen dugu jakina, baina ez gara ibiliko errealitatearen laztasuna makillatu nahian. Bifobiaren adierazleak asko dira eta orain bi nabarmenduko ditugu. Bata psikiatrizazioarekin lotua dagoena eta bestea sexualitatearen estigmatizazioarekin. Tira, esan dut guk nabarmenduko ditugula horiek, baina ez guztiz. June Fernandezek eginen du azimarra hau, audio hau bidali baitigu. Entzun. Bifobia aipatzen dugunean, askotan agertzen den erresistentzia moduko bat da, ba, bifobia ez dela existitzen, baizik eta bisexualok bizi ditugun diskriminazioak beti direla homofobia edo lesbofobia, ez? Hau da, kalean, familian eta ebar, ba, erazotzen gaituztela, ba, gure generoko pertsonekin harremantzen garelako, ez? Orduan hori da, ba, diskriminazio mota ikusgarriena edo, baina badaude erabat ikusezinak diren beste dinamika batzuk, bifoboak direnak, eta nik bi aipatu nahi ditut. Batek psikiatrizazioarekin dauka zer ikusia, eta besteak sexualitatearen estigmatizazioarekin. Eta, bueno, egia zan, haien artean ere lotura puntu bat daukate. Orduan, psikiatrizazio hori dagokionez, Andre Pérez Lopezek idatzi du hori buruz gure fanzinean, eta, bueno, ba, bereziki, bueno, berak ondo daki zer den hau, biseksuala eta pertsonaz binarioa izateaz gain, diagnostikatuta daukalako mugako nortasunaren nahasmendua edo borderline trastornoa, ez? Deitzen dena. Orduan berak azaltzen digu nola diagnostikotik eta diagnostiko hau den histeriaren baliokide garaikidea, ez? Hau da, ondo dakigu, histeria asmatu zutela, ba, emakumeok eta pertsona disidenteok patologizatzeko, eta gaur egun ere, ba, borderline trastorno hau diagnostikatzen zaigu gehien bat emakume eta sexu genero disidente hori, ez? Kontua da, gure jendartean, biseksualitateari buruz dagoen irudia dela, nahasmendu moduko bat dela, ez?
bere horretan, hau da, galduta gaudela, nahastuak gaudela, ez dakigula, ez? Ez dugula ondo ezagutzen gure burua, ez dakigula zer nahi dugun, faseak ditugula, aldakorrak garela, ez dakigula, oza, zein dela horre ikusi nola jokatuko dugun esparru sexualean, ez? Eta orduan horrek bat egiten du mugako nortasunaren trastorno honekin, eta ondorioz bisexualitatea kontsideratu izan da bere garaian histeriaren sintoma baten moduan eta gaur egun borderline trastorno honen sintoma moduan, ez? Orduan, bueno, honi buruz oso ondo kontatzen du guzti hau Andrek gure fanzinean. Alaina Agirrek ere elkarrizketatu dugu eta elkarrizketatzen aipatu du antzeko zeozer, ez? Ba, nola berak testu inguru terapeutiko batean kuestionatuta ikusi duen bere sexualitatea, oza, bere bisexualitatea problematizatu duen psikologoak, ez? Bale, hori da lehenengo gaia, bigarren gaiak daukazer ikusia sexu bidezko, oza, sexu harreman bidezko infekzioen transmisioarekin, ez? Hau da, badago estereotipo bat, pertsona bisexualak promiskuak garela, hori estereotipo bat da, ezin da orokortu eta oso anitzak gara sexualitateari dagokionez, gaude hori bisexual monogamoak, ez monogamoak, promiskuak, asexualak, baina erakarpen romantikoa sentitzen dutenak genero desberdinekiko. Orduan, bueno, zein da orokortu, baina kontua da, estereotipo hori medio, askotan leporatu izan zaigula gainera, mundu heteroa eta mundu homoaren arteko transmisoreak garenez, ITS-ak ere, oza, sexu bidez transmititzen diren infekzioen transmisoreak garela. Orduan bereziki, Ana Amigok azaltzen du, biziosa zizeneko bere saiakeran, IESaren pandemian hori leporatu zitzaiela gizon bisexualei edo armairuan zeuden, ez? Gizon eskondu homosexualei, ez? Hau da, sexua izaten zuten beste gizonekin IESa hartzen zuten, ez? Kutsatzen ziren eta gero eurek bere emazteak kutsatzen zituzten, ez? Eta, bueno, hori errealitate jakin bat da, errealitate gehiago baldin badaude ere, baina horren arruz egun ere jarraitzen du gizon bisexualekiko estigma moduko hori, ez? Eta Ana Amigok aipatzen du, eta nik horri buruz idatzi izan dute biziren fanzinean zizen batekin, Oiana Alvarez ez izena hartu dut, oso autobiografikoa atera zaidalako, eta pudora ematen zidalako, baina hori ez, nola kontrara ere gertatzen zaigun emakume bisexualoi. Hau da, nola egia den, harreman gizon zizekin oheratzen garenean, ez? Praktika jakin batzuetan, arrisku handiagoa dagoela, virus hauek hartzeko, mundu goioan, hau kulpan dizbizitzen dugu, ez? Adibidez, giza papilomaren virusa hartzen dugunean, gure buruari kulpa botatzen diogu, ez? Fijo, nik hartu dudala gizonekin ibilizan naizelako, ez? Eta inkluso nire bikotekide lesbianaren osasuna arriskuan jarri dut, ez? Orduan, alako mezua jasortzen ditugu, adibidez, hori, ez? Erabiltzea prebentzioaren diskurtzoa modu moralista eta sexufobo batean, ez? Aizu, egizu probak, exigitu zure bikotekidei probak egitea, gizonekin baldin bat zaude, benga, hartuko dut, baina jakin ezazu arrisku gehiago daukazula egite zeren bat hartzeko, ez? Askotan horrelako mezua jasotzen ditugu, modu estigmatizatzeile batean, ez? Eta osasunaren kezka aitzakia bat da, gure promiskuitatea edo gure bisexualitatea besterik gabe seinalatzeko eta estigmatizatzeko. Ditu dugu, ez da, eta, haze bi adierazlez, besteak beste asko lirateke, jakina, baina, lehenbiziko arekin igual hasiko gara, zer irutzen zaizue, edo, nahi duzu emezala, zuei audioa hauen zuteak, zer? Hombre, tripa moitu, ze akordatzen naiz, hainbat elkarrezketatuke bere haotik kontatu izkigutela horako kontuak,
Eta nik uste, hasiera-hasieran aipatu den erdibiden eote hortara, edo inonez eote horri lotua da, hola ez? Nola ez dan A edo B, eta hor erdin gris asko da hon, ba, eta gris hori nola deserosoa dan, ez dan horren erresa definitzeko edo, bueno, ez behintzat gizarte honen daukan logika horretan, ba, horrek sortze ula askotan, ba, beak aipatu, junek aipatu bezala, ez? Osea, naste bat, ez argi ikuste bat, eta gauza opako hoiek, ba, deserosok, eta ez ezkigu bat ere gustatzen, da ordu nortikan, ba, itea irakurketa hau guztia, ez? Eta irakurketa horretan guztian da ona da, pertsona batei ukatzea, bere identitatea aske bizia izatea, tamalez, ordu. Niri adibidez pertsonalki ez zait gertatu, baina bai ditut inguruan lagun asko, ba, psikologoekin esperientzia txarrak izan dituztenak, eta suposatzen da, adibidez, psikologa izan behar dela espazio seguru bat, ez, ireki alizateko, kontatu alizateko dituzun zera guztiak, baina psikologo horrek ukatzen badizu esaten ari zaren hori, zalantzan jartzen badu biseksuala zarela, edo boiera, edo marika, esaten baldin badiozu, ezakit nor gustuko dut, ezakit biseksuala naizen, ezakit non kokatu, eta esatizu, ez hori fase bat da, hori, ja hor, distantzia bat sortzen da psikologo horrekin. Eta gainera, berak ere badu botere bat, zeu dauka jakintza bat, ditu tresna batzuk, eta ba oso niri oso arriskutsua iruditzen zait horrelaka esparruetan, ba, botere dinamika horiek ematea. Azkenean zure burua eta zure nortasuna zalantzan jartzen duelako, ez? Edo zilegitasunak entzen diolako. Bai, bai, karo, eta azkenen uko iten aizaio zure izatearen parteari, eta karo, ba, olaiak aipatu bezala, osea, beak botere bat bani maukazugan eta zilegitasun bat suposatzea, bardun iritsi daiteke ere zuk zure burua ukatzera edo gehintzat galduta eote hortara, ze beak emateizkizun erantzunetan etzea aurkitzen. Sufrimendu handia dakar, alako egoera batek jakina. Bai, alako egoerek, bai. Eta aipatzen zenuen, Oli, proiektu honetan, bueno, hainbat direla, ez da, alako esperientziak izan dituztenak, psikiatrizazioarekin loturikoak, ez dira inondik ere salbuespen. Ez, klaro, ez, eta egia esan elkarrizketatan natural atera da, osea, etzan izan berez hasieran, hola, elkarrizketa guztietan ite genuen galdera bat, baina egia da gero elkarrizketatu bakoitzak nola bere ertzetik bizidun, eta bere, ba, biseksualitatea bere ertz horretatik bizidun, ba, horietan bai atera jala, eta junek aipatu bezala fanzinean ere idatzia da hola horren inguruan, bueno, idatzi bat baina gehiago daude horren inguruan, ze azkenen, bueno, patologizazio horri lotute on daiteke, edo gero junek esan duen bezala ere, ba, medikuaren erajutezanen adibidez, medikuak berak ere nola tratatze zaitun, osa bat da, nola izendatze zaitun, edo bueno, nola lotze zaitun ja gaixo baten moduan, eta gero beste gauza bada gainera, ba, nola tratatze zaitun adibidez, ba, ginekologaren erajutezanen, eta hor ere, ba, bifobia mateala. Junek audioan aipatzen zuen beste kontu bat da, esleitzen zaizkizuen adjektiboetako asko sexu grinarekin loturikoak direla, ez da, ba, biziosoak edo promiskoak zaretela, eta bar, are gehiago askotan aditzen diren komentarioak dira, bisexuala izan da, ligatzeko aukera bikoitza duzula, edo adarrak jartzeko aukera bikoitza, askotan adiko zaintzuzten alakoak, ez? Bai, eta... bueno, alde batetik, biziosa edo promiskua izatea ez da ezer txarra, eta ba, balimazea ba aurrera. Bestalde, adarra jartzeko kontuari ere, ba, erantzundakiok egu gauza asko jartzeitegula zalantzan, eta ondorioz, ba, elkarzketa etuiteun ia guztiek behintzat bere harreman ereduak zalantzan jartzeituzte, gero norberak bere nolakotasunekin landuko ditu, baina behintzat harreman eredu horietan ere aldaketa badao. Ze, klaro, zuk aipatu dituzun irakurketa horietan ere, da irakurketa oso, ba, bueno, ohiko bat gure ingurua, bai, baina bueno, oso simplista, eta ardun, ba, bueno, bi gauza horiek ja irauli indaitezkela, eta era berean, denak ez gehala ere, osea, biseksual guztiak ez gehala mota jakin bateko, osea, batzuk biziosak izan daitezke, eta beste batzuk aseksualak, orduan, hor alde aldea handia da, bai da, bai, bai. Gero, bueno, errua, ez, aipatzen zuen junek nabarmen, ez da, bueno, persona biseksualek bizi dituzten egoera jakin batzuetan oso agerikoa dela, ez? Bueno,
norbere buruarekiko sentitzen den erru hori, ez da. Eta bueno, hori ere sexu urriñarekin edo sexualitatearekin loturiko kontuetan. Horruzte eta ez gaina, bi alde horietan ez kokatzeak, ekar daitekela denbora guztien gauzak bikoitzak izatea. Alegia, errua senti dezakezu, ba, beak aipatun adibide batean, gizon batekin oheratzeagatikan, eta gero gainea, osea, oi, ekintza bera egiteagatikan, da gero errua sentitu dezakezu zure ba, beste oekide batekin, bera emakume zela identifikatzean horrekin, ba, oheratu izanagatik, osea, da demora guztien alderiko... Ez, enago kaja bakarrean zehari nahiz, ez? Bai. Bueno, olako berroak. Dena dela, ipatzen duzu ez da, izanen da, bueno, promiskuagoa esan edo sexu grina handiagoa duen persona bat, izanen da, ba, alakorik bat ere ez duena, edo, bueno, asko ez modu diferentean bizi duenik, ez da? Bai. Baina, dena dela, beti ere, sexu grin altua izateari loturiko adjektibo hauek lotzeak, soilik hoiek lotzeak biseksualekin, ba, ekar dezake adibidez, kanon estetiko barruan sartzen ez diren persona biseksualak, eta hortaz desiragarri gisa irakurriak ez direnak ara ikusezinagoak bihurtzea biseksual gisa, ez? Bueno, ikusezintasuna handiagoa ematea. Alegia, normatibitateari loturiko ezaguarriak betetzen ez dituzten biseksualei ukatzen zaizkie baita nahiko modu okerrean, baina biseksualei bueno, ezinbestean leporatzen zaizkien gauza horiek, ez? Eta bueno, bizi biseksualitatea proiektuan horri ere erreparatu diozue, oraintxe eman diogun patroa eta aletuko dugu, horri buruzko lekukotasunak eman baititu lehenbiziko audiotxoan ere aditu dugun ahotxe Lejardik. Entzunen ditugu, esan dituenetako batzuk. Emakume lodi eta biseksual bezala, ba, bueno, ba, mugazko aurkitu dituten nire identitatea garatzeko, ze, bueno, batetik... Ba hori, ez dut bizi izan nire sexualitate askatasun oso, orduan oso berandu iritsi naiz, esperientzia bizitzera, bueno, gauza probatzera, jendearekin harremantzera, ez ja esperientzia sexualak, oza, nire buruarekin ere bai, oza, nire gorputzarekin experimentatu, edo nire genero espresibarekin, edo danalakoa, eta hor urte piloa galdu dituz, ez da, ba, ez naz egon nire iraganean oso presente, eta ba heldu naizenan be ba trauma pilo batekin heldu naiz, ezta? Orduan, bueno, ba hor asko kostatu zait, bai, nire sexualitate askatasunez bizitza eta bisexualitatearen barruan nire burua kokatzeare bai. Emakume prototipo batzuk dauz, be bai bisexualen artean ba hobeto onartuta daudenak, bueno, bisexualen artean ez, gizartean hobeto onartuta daudela bisexual izateko, ezta? Eta bueno, ba ni ez naze aurkabitzen. Orduan, ba bai, asko kostatu zait da identifikatzea biseksual bezala. Zekarpenak ahotsek eza. Bai, osea, beak aipatu duen bezala, azkenen, ba bueno, gizarten onartua ez da ona, ba biseksualitatean ere ez, baina azkenen oidalako irakurketa bat iteana, gure egungo etengabe aigana aipatzen, osea, gizarte normatibo hortatikan, baina claro, zu gainera biseksuala balin bazea izatez eta zuri egozte zaizkizun estereotipo hoiek, ba, momentu jakin baten hasieran zutzako igual hasta helduleku izan daitezkenak, ba, bere kasun justo kontrakoa izango zian. Bai. Bestalde, berak aipatzen zuen berandu onartu zuela bere identitatea eta bisexualekin sarritan gertatzen da, bai. Hau ez, kostatzen dela asko bertziki armairutik ateratzea, elkarrizketatuen artean ere hori errapikatzen zela ikusi duzu. Bai. Denek, iaia denek behintzatu hoi esate zuten, akaso olaiak izan ezik, naiz eta izena berandugo jarri zion, esango nuke gainontzeko guztiri bai gertatu izan zaigula hori. Dago gainera, Elisako lekintzuna adibidez jolas bat, hori ba, horren ingurukoa ikusteko noiz sentitu zenun, noiz atera zinen armariotik, eta bueno, horrik usteia ba, zure denbora lerro horretan, ba, bueno. Fanzinean dago, ez da? Oida, fanzinean euskaratuta jarri dugu hori. Eta egia esan, ba, alde handia otea askotan, ba, erakarpena noiz sentitu dezun, da noiz ba, gizarteratu dezun zure identitate hori, ez? Bueno, pozgarria da, ze biztan dago, eta ari gara usten biseksualitatearen gaiak milaka ertz dituela, eta jakina bizitzeko mila modu daudela. Bueno, aritu naiz, aritu gara, edukiak sakon aztertzen, eta gozatzen noski, eta badugu beste kontu bati buruzko galdera bat.
Ikusi dugunez, sarri feminismoak emakume bisexualak gonbidatu ditu boiera gisa identifikatzera, identitate politizatu modura, ala kontatzen dute proiektuko partaide batzuek, hori egin izan dutela, eta gauza bera gertatzen da Marikekin ere. Ze muga ikusten zaio bada bi identitateari? Hau da, heteroaraua eta binarismoa apurtzen duela ulertzen badugu, kontua zein da, ez dagoela horren politizatua, edo zein da zuen ustez gakoa hemen? Alde batetik ari ez, ustez, leheno, justo gantxe, izketan aginan armariotik ateratze horretan, hoxe ikuste ala, oza, jende asko bisexual bezala atera dana armariotik lehenago, justo zala, edo marika, edo boiera, edo, bueno, guain dikan igual, hetero bat ere, ba, ez duna urratxa eman. Egia da, marika eta boiero identitateak askoz ere politizatuagoak daudela, mami pila bat daukatela, gorputz asko, daukatela ja irain bat ere apropiatua, osea, eta askoz ere ibilbide luzeagoa indutela, orduan, normala da ere jende askorentzako, orain arte behintzat, helduleku bat izatea hori, eta gaur-gaurko zere ikuste askoz ere gorputz gehiago daukalako, osea, holaxe da. Eta ziurrenik, bagu ere ez ginakela egongo, hemen da orain saiatzen identitate hau mamiz jazten, boierek eta, bueno, gure nere kasu amintzat, ba, boierek eta marikek ez balute ingo, orain arte induten bidea, ez? Bai, gainera, azkenean bisexualitatearen bueltan iruditzen zait, historia gutxiago dagoela, erreferente gutxiago aipatu ditugu, baina bai ustut, lortzen ari garela pizka bat banatzea, bisexuala eta bi. Ja, zera, esategunean, bisexuala naiz, ni bi naiz. Ustut, hartzen ari dela indarra, eta gero... Hori, igual, transexualekin gertatu zen antzeko, ez? Bai, izendatzeko maneran, ez? Bueno, evoluzio hori ere ikusi delako, ez? Trans... Niretzat ari bidez, ja, esatea, ni bi naiz, bueno, grazia bizkatu. Eskaraz bai, gertatitu indar gehiago dauka, inkluso esatu denean, bi ez binarioa naiz. Horrek petatzen dut. Baina, gero ere, egin genuen, zera, bisexualitatearen besta horretan, larun batean, ez dakit nork esan zuen, igual lafuriak esan zuen, edo igual okernago, baina biziosa hitzari aipatuta, pues biziosa ere bihurtu daiteke, iruditzen zait, apropiatzeko hitz bat, ba, marika, boiera, edo, beste batzuk bezala. Bitu, segundo bat, barkatu laian moztegatik, baina aipatu duzu lafuria, eta ari gara marik ez eta boierez ere, beraz, honetaz ari garela, agian hobedugu beren buruak identitate horien barrenetan kokatzen dituztenei paso eman, bintzat tartetxo batez, segidan, Nerea Loron lafuria, Leire Estebez eta Borja Muñoz. Boiera izatea, zan, aparte de nere bizitzako praktikak, zan leku bat bizitzeko ondo. Badago boiera komunitate bat, ez? Zurekin identifikatzen dana, badaukazu kolektiboa dago, ez? Badaukazu nora jo edo nola referentizen daitezkenak. Marika da hitz bat ez dala sortu deskriptiboa izateko, baizik eta konfrontatibo izateko. Eta berez badauka bere izaeran, irain bat izan dene inean eta dena delakoa, badauka garbi uzten du hori. Bisexual gisa ez dago hori horren beste, ez? Eta kokatzen zaitu toki baten pixkat ez lekua dana edo, ez? Esaten eginan aritik ez leku horrek badu ez, mami baten falta edo, igual horregatik dagoen dikan ere pixkat ez leku, baina uste eta egia horregaita etxea ere ikitzen, eta horrek albidetuko gula, ba, jendeak igual lehenago identifikatzea horrekin, edo indar bat ikustea ere politizatzeko, ze klaro, gauza da, Borjak esaten bezala, deskriptiboa izatea, baina gerozuk, bueno, gorpuzunean animazu hori, identitate hori, eta politika inortik, badago egitea. Ba, klaro, hor aldea da, hor dun nik uste toio gainaik, ala hori lortzen, eta ala sumatzen hori, adibidez, nereak beak aipatzezun, osea, behantzako gain ja, lafuria eta zainez, behantzako gain ja, esatea bisexuala dala bai izan dala, osea, beha boieran oso eroso sentituala diez orain arte, baina galdera batzu idetziela erantzuten boiera izate horrek, eta bisexualidadeak bai, eta baina ikustei hola indar hori, eta orduan, hasta konfrontatiboa izan daitekela, bai, patu iteun dikotomiak apurtze horretan, edo etengabe azalpenak eman behar horretan, ze klaro, ez bali mazera, A edo B, zaude etengabe azalpenak ematen, da azkenen hori ere da etengabeko ariketa konfrontatibo bat, orduan,
ba bueno, pixkanaka ustet bai gala bide bat iten, da kasu horretan ba Furia edo Leire bat, ba gaur egun hortik identifikatzea ere, ba horren erakusle bada. Eta Leirek okerezo naiz aipatzen zuen baita ere komunitatearen beharra, ez? Berak boiera gisa bai zuela hori, baina bisexual gisa agian ez, eta hori ere ari zarete untzen orain, ez? Komunitate hori. Bai, saiatzen baita uste pixkat. Oarkaben ere etorrian zerbait dala, ez? Ze, claro, hasi ginean urratsak ematen oso itxun bezala, claro, osea, hasi ginean ate jotzen da kaixo zu bisexuala zea. Osea, hortik abiatu zana, ordun, gerora aipatzen una, osea, jendea batu da proiektura, nik ustet, denak oso toki ezberdinetatik baino antzeko behar batzu genauzkalako. Ordun, behar hoiei erantzute zion, ba, galduta sentitzetik talde baten parte sentitzera bat ikaragarrizko aldea da, eta ustet proiektu honekin pixkata igeala aigala hori lortzen, ze bueno, aigala elkar ezagutzen, aigala elkarrekin, ba, gurutatze gaituzten gai horietaz hitz egiten, da ardun, ba, bueno, talde hori edo osatzen, orain artegia da, ba, talde izaera hori edo, ez, sentitzea zerbaiten parte, ba, Boier eta Marikek izan dutela, ta ardun normala da, ba, jende siguiente gehiena horietan kokatzea. Ditu horrekin lotuan, nik entzun izan dudalako azken urtiotan, jo, gero eta bisexuala gehiago daude, ez da, esan ditutena, eta bueno, kaso badu, ba, bueno, ikustea komunitate bat sortzen ari dela, eta duan jendeak ikusten dela horkabitzen dela, ez, eta duan, bueno, gehiago daudela, ba, zalantzain jarriko dute, edo, izenak aurkitzea norbera ez, norberari, norberak sentitzen duena, edo badena, hobek esan da, deitzeko, ba. Horrekin lotua, Iris Dominguez, LGTBI aktivista trans ez binario eta pansexualak bisexualitateari buruzko hitzaldi bat eman zuen orain bi urte Iruñeko Iturramauzoan arrotu zerbitzua gomidatuta etorri zen, eta horretan zioen susmoa zuela LGTBI komunitatearen erdiak direla bisexualak. Bueno, hori datu bat eman zuen, susmoa zuela, bai estatu gabe, baina. Eta batez ere, nabarmendu zuen gero eta jende gehiago kokatzen duela bere burua hor. Eta gorakada zioen, bueno, gauza bati egotzi zion hein handi batean, hitzak gero eta ikusgaitasun handiagoa duelako, gertatzen dela zioen, ez? Eta hortaz jendeak baduelako hitz hori erabiltzea. Ez dakit, horrekin loturik, bueno, gauzak aldatzen ari direla, behintzat hitza ezagunago, terminoa ezagunago, badugu aukera bertan kokatzeko ala nahi badugu, bueno, hau etorrez ez pixka gogora. Bai, bueno, nik elkarrizketa hori irakurri nuen, baina ja nahi izongi horretzen, badakit gaur aipatu ditugun gauza asko agertzen zirela, eta adibidez, gehiago ezagutze horretan, nik kezka izan nuenean etiketa hartu jakinda malguak direla, eta baina zein hartu eta zein ez hartu, justu izan zen panseksualitatea ere entzun nuenean lehenengo aldiz. Eta eski hori zen nahiz alantza pila bat genituela, bakoitzak iturri bat zituelako, eta 24ean lagun bat galdetu zian, justu meloi hori ireki genuen berriro. Eta nik ja, osea, berea nola saltzen duan ongi, baina nire ustez panseksualitate hitza sortu zen bifobiatik. Oinarrian iruditzen zaik gauza iguala esaten ari garela, baina hor bifobia dagoela. Eta sortu zela pixkat ere borratzeko bisexualitatea zer den. Hala ere, nire norbaitek esaten bait panseksuala dela, nik ezin diot hori ukatu, norberak hartzen du nahi duen hitza, eta gainera claro. Niretzat ez da garrantzitsua ze hitza hartzen dugun, baizik eta horrekin zer egiten dugun, baina noski behar ditugula ere hitzak kokatzeko leku batean, komunitate bat sortzeko, hala da. Nabarmendu nuen elkarrizketan tatikzen, batez ere gero zioen esaten zuen ideia, hau da, hitza bera ezagunago izateak, bueno, lagunduko zioela jende bati bertan kokatzen, baina bai, ez dela bisexual gehiago daudela, baizik eta agian gehiago izendatzen dela, ezagutzen dela. Hori, komunitatea untzen ari dela aipatzen garen, ari garen aldetik, ez? Eta aipatu dugu, ez dugula inondik ere makillatu nahi berez latza dena, ez da horita zeritzegin nahi delako, baina gauza ederrez zeritzegin, berda? Eta claro. Jakin badakit, bisexualitate gauza on asko ematen dituela, eta ez dakit zerrenda bat duzuen, espero dut ez hemen idatzita, zerbestela flipatuko nuke ia ekarri zan mazenute, baina bueno, baina nukela pixka bat ere gora zarre egin, ez? Zergatik ez bisexualitateari, eta esan zenbat, gauza on, ekarri dizuen zuei, ekartzen dion gizarteari, ekarri beharko liokien askoz gehiagori, ez, pixka bat, bueno. Edo zer eman dizuen bideo honek behintzatez, ezakite. Bai, oida, ze azkenen bisexualitatea gaina gehiago da, zuk hori nola gorpuztezun, eta bazorionez hori komunitate batekin konpartitezun. Orduan, ezakit, zalantza guztiek ekar ditazkete
bere oso alde onak aizarako esploratzen espazio berri batzuk, adibidez, edo egiteko modu berri batzuk. Eta horrek hasieran beldurra eragin dezakeen arren, gero ausardiakin hoi itezunen, aiza bizitzen zerbait, sekula seguruena, etzenukena imaginatuko ere bizi dezakezuna, orduan sensazio hori adibidez, oso guaia da, eta oso gauza sinpleetan ere gerta daiteke. Bideak ere ekarri digu, ba, jendea ezagutzea, osea, Olaia eta biok adibidez lehenago ez ginen ezagutzen, errealia oso desberdinak ere ezagutzea, zehasean esan duen betzela, ba, gutako bakoitza ez geha bakarrik biseksualak, orduan ba, ezagutzea dituzu jende, pertsona biseksualak, baina beste gauza askok ere zeharkatzen ditunak, orduan beste realitate batzutara ere gerturatzeko aukera emateizu behintzat ezagutzekoa, eta uste horrek zurire aldatzea izula edo zure tokia alda dezakeela, ekartzea izu talde baten parte sentitzea, eta orduan, ba, bueno, uste galduta asko egon gehala bizitzan denbora askon zehar, orduan, ba, momentu batzutan, osea, sentitzea aurkitu zehala, nahiz da izan denbora tarte labur batez, ba, denbora tarte hori ere marabiosoa da, lagundu Laia, zerren aluzatzen. Igual aipatu zu pixka zarea, baina niri, nik uste dut biseksualitateak eta, bueno, transfeminismoak ere eman diatela familia bat. Zaki, familia eta zarea. Ze, ez ematen dut kursia dela, baina ez que hola, hola. No me pega mucho. Baina, hola. Baina, nahi gabe elkartzen gara, ez dakit ditugu zarea, behar dugulako igual, Eta niretzat ere izan da nahi duan modukoa izateko bide bat. Ze, eman dit aukera jantzeko nahi duan bezala, egiteko nahi dudana beti daude mugak ez, baina askeago sentitzeko eta besteen epairik gabe segurtasun ere bai, mugatu zen. Komunitatearen barruan. Bai, eta inseguridade askokin, iristezea horra, baina uste, ez dala biseksualidadan gertatzen, baizik eta genero... sexu genero disidentziatan edo ertzetan gertatzean zerbait dala, baina gero saiatze batzea norma hori hausten, izatea laskotan zuzeu zurruntze zaitun hori, eta hortikan ateratzen saiatzean momentun, eta lortzen astezean momentun edo, ezakit, askoz pakeago bezala bizitzea zure buruakin, ezakitean koherenteago zeanakin, inkoherentzia pila batekin ere bai, baina... Jo, behintzat, ba, momentu baten, hasta zalantza itezu lasai, iztakit, bai, sentitzea ezakit, neruzez askeago bezala da, edo... Bai. Olako zerbait, bai. Zaila da, loko elkarrezketak moztea, baina egia da, bukatzen hasi beharko dugula, dena dela, aipatu dugu ari zaretela bidea egiten, komunitatea sortzen, zuen oasitxoa eraikitzen, aurrera begira nola irudikatzen duzue bizi biseksualitatea proiektua eta komunitatea bera, edo nola nahiko zenukete irudikatu etorkizunera begira? Piskat pasa zaigu, herriko festak antolatzea tokate zaizunen bezala, eta herriko festak iristean egun horretan daukazu parrandaiteko kristoren gogoa, baina ez ezurren gorten berriro antolatu nahi. Ba, piskat 24koa izan zen horrelako zerbait, baina gero biharamuna izan zen horrenbesteko puztea, badala berriro gaina burua dago martxan, bain baite guau, teimar de guau. Eta ederrena da, area juntzan jende guztiak nahi ditula gauza hori guztiak ere in, eta gainera osa, modu aktibo baten, orduan, ba, bueno, ez dakigu. Osa, denbora guztingoaz, itxuniten bidea, modu oso ola, malgu baten, mutatzen, osa, egun baten gea proiektua forma badu, eta hortikan bila beteta beste badu, oso gure estiloan, eta orduan, ba, bueno, ba, pentsatet erantzun ziurrik ez daukat, ezakit nuiz baita izango deten, baina, bueno, momentu honetan, sensazioa dut, hemen ez dala bukatuko. Osa, pixkat hasiera bat izan zala, ez ogeita laukoa ere. Nik adibidez, zerbait iritsi zaidana jendearen partetik da, jende asko ikuste zuen bizi-biseksualitate proiektua zela eragile bat. Osa, militatzeko espazio bat. Yeah. Orduan, igual, hortik sortu daiteke beste adar bat, izan daitekena militatzeko espazio bat. Bat nator. Proiektu hori badela ere militatzeko espazio bat, baina jende asko ikuste zuen talde bat zela, eta igual horrek esan nahi du behar dugula. Hori da, bai.
Bueno, ba, orain bai jarriko dugun nolabaiteko muga bat, eta behintzat horrela gainera ez dugu irakurriko edo kontatuko proiektu milduan dagoen guztia, ez? Ta horrela ez dakite mugatuta, ba, nolabaiteko intrigare piztuko dugu, entzule, zuretzat. Bai, nik orain dik falta ditut fanzineko zenbait testu irakurtzeko, ez nituen dendenak arrapaladan irentsi nahi, beraz badute udarako lana. Bai, batzutan diote, ipuñak egunean behin, ez da, egunean bat irakurri behar dela, osak dosifikatzea, hori da, ba, gero postuko zara dosifikatu izanak. Baina ongi datorki hau, irakurgaiak aipatu izana ane, ze, bueno, sola salio ni bukaera emateko ere, ba, ara ere jo genezake, ez da? Bai. Dagoeneko, atera da bere izena, baina biseksualitatea zari garen honetan, ezin dugu aipatu gabe utzi liburu bat, nahiko referentziazkoa bihurtu dena biseksualentzat, behintzat Ego Euskal Herrian eta Espainian. Bai, bai, bai. Bai, bai, ez dio, olik, bueno, olaiak ere alako arpegia eradu jarria. Elisa Kolen, Resistentzia Biseksual, Mapas para una disidentzia habitable, edo euskaratuko dugu jakina, Resistentzia Biseksuala disidentzia bizigarri baterako mapak. Hori da, liburu hau 2008 batean atera zen, Melusina argitaletxearekin, eta Isa Eduke edo Lasiko Gomanen itzaurrearekin, eta arrakasta handia izan zuen hasieratik, beraz argi dago baziela gogoak horrelako lan bat irakurtzeko, eta ezagutzen ez duen arentzat, lan honetan Elisa Kolek biseksualitateari eta bifobiari begiratzen dio ikuspegi indartsu eta argi batekin eta lehen pertsonan. Biseksualitatearen inguruko gogoeta individuala, kolektiboa eta politikoa egiten du Elisa Kolek, eta biseksualitatea irakurtzen du desiratik haratago egiturazko indarkeriaren aurkako erresistentzian eta disidentzia etengabean dagoen identitate gisa. Eta biseksualek jasan ohi dituzten aurreiritziak eta biolentziak aztertzen ditu, nahiko ez ezagunak izan ohi direnak, esan dugu bezala saio hontan, baina baita diskriminazio horiei aurre egiteko aliantzak nola ehundu ere, dena suizkera argi eta zuzenean egiten du. Hala ere, Elisa Kolen hau ez da gure gaurko irakurketa gomendio bakarra, bueno, baditugu beste batzuk, ez, zuxue? Bai, eta LGTBI siglen izki ez ezagunenetako batez edo ari garela, beaz, askorentzat, ez soilik Artolazabalentzat, bide batez, tamalez, ez ezagun xamarra den beste bat aipatu nahiko genuke, ia, hau da, intersexualitatea. Ez dakizula zer den? Ba, baduzun ondik hasi dokumentatzen, eh? Adibidez, Mer Gomez aktivista intersexualaren liburua irakur dezakezu, La rebelión de las hienas, relatos corporales de personas intersex, alegia, hienen matxinada, intersex personen gorputz relatoak. Lan honetan, Mer Gomezek bidaia autobiografiko bat egin du, intersex referenteekin topo egiteko, intersexualitateari buruzko irakurketa berriak sortzeko, identitate kolektibo bat sortzeko eta elkarrekin iraultza bat hasteko. Eta diozun bezala, zoritxarrez intersexualen errealitatea nahiko zezaguna da oraindik ere, eta horrexegatik Mer Gomezen beraren hitz batzuk ekarri ditugu ona, oso argi azaltze baitu dena berak. Honela dio, emakumezko eta gizonezko gorputzen bi eredu estetiko zurrun daude gaur egun, eta hoietan sartzen ez diren ezaugarri sexualak dauzkaten pertsonak dira intersexualak. Berrian egindako elgarrezketa batean esan zuen hori, eta azaldu zuen alaber, intersexualitateak anatomia sexualarekin zerikusia duela, baina genero identitatearekin eta orientazio sexual afektiboarekin ere lotuta dagoela. Zioenez, intersex gorputz bati buruzko diagnostikoa egiten denean, zalantzan jartzen dena da behar bezain femeninoa edo maskulinoa den, eta heterosexualitatearen arauari jarraituz behar bezain desiragarria, ote den. Horregatik, intersexual gisa identifikatzeak gizartean gorputzen arau binarioaren barruan ez sartzea dakar, eta ondorioz, diskriminazioa jasatea. Beiaterra argitaletxearekin eman zuen argitara liburua Mer Gomezek, iaz, eta injustu ostiral honetan Donostiako Aurresku Tabernan aurkeztuko du Maider Galardik lagunduta, eta bertso saioa ere ginen dute Maider Arregi eta Eli Pagolarekin. Bai, badugu iragartzeko aukera ere, badugu horrela. Hala ere, aipatu ditugun bi liburua gaztelaniazkoak dira, baina euskaraz ere bada zer irakurri, LGTBI komunitateaz, zalantzarik gabe, eta gaur zehazki Bollerei lotutako bi liburu gomendatu nahi dizkizuegu amaitu aurretik, Hartu Apunteak. Bai, batetik apirilean Susako Lizipel bilduman ateratako erresistentziarako gorputzak Boierak saiakera gomendatuko dizuegu, Eva Perez Ponsek idatzia eta Marta Lusanen itzaurrea duena. Lan hau izenak dioen bezala Boiera identitatearen inguruan egituratuta dago, identitate hori nola bizi den eta mugimendu feministarekiko ze harreman duen aztertzen du. Boiera heterosexualitateak markatzen duen normatik at kokatzen den identitate politiko bat dela dio Perez Ponsek, harremanak eraikitzeko bide eta modu berriak sortzen dituen gorputz bat dela, eta hortaz, errealitate berriak sortzeko eta izendatzeko gaitasuna duela.
erresistentziarako gorputzak ditu oinarri, beraz, Eva Pérez Fonsen liburuak, eta prekaritatea, ekintza zuzen ez violentoa, sexua eta generoa, edota desira ditu izpide, besteak beste. Aurkezpenean esan zuenez, diskurtso transfoboen goraldiaren ondorioz ekin zion liburu hau idazteari, eta lisipenen amairugarrena da. Eta gure azken proposamena Labetik atera berria dela, esan dezakegu, June Fernandezen eta Amaia Alvarezen Mario Kerrak saiakera da, nola esan izan bollera euskaraz, azpitituloa duena eta txalapartak argitaratu berri duena, zinekoak elkarteak egindako proposamen bati tiraka sortu dutela nau, euskararen eta lesbianen komunitateen ardatzak nola gurutzatzen diren aztertzeko kasu hontan. Zeren, egileen arabera, Alvarezen eta Fernandezen arabera, komunitate bolleroan hegemonia linguistikoa arrakalatu egin baita azken urteetan, eta ontzat ematen da euskarak militantziarako duen potentzialtasun politikoa. Eta euskalgintzaren eta feminismoan arteko zubigintza egin den moduan, uste dute asko sakondu daitekeela hegemonia linguistikoaren eta heteroarauaren loturen artean. Beraz, ideia hoiek abia puntu hartuta, lan honetan bildu dituzte lehenengoz, Euskal Herriko talde lesbofeministek euskararekin izan duten esperientzia, euskal arteetan boierak nola irudikatu diren, eta baita sortzaile boierek eurek egindako irudikapenak ere. Ba, askoz liburu gehiago gomendatu genitzake, baina momentuz hauekin uste dut badela nondik hasi, eh? Entzule, hortxe duzu dadozen asteetarako etxerako lan aski. Bai, bai, gainera orain uda hasi berri dela eta teorian behintzat, oi baino denbora gehiago izan dugula bizitza patxada zartzeko, bueno. Ez arete kexatuko egin dizkizu egun gomendioekin, eh? Entretenimendua, burua elikatzeko tresnak eta resistentzia bizigarrietarako mapak. Uda disidente baterako gidak, ez da, ematen du, ari garela hemen promozionatzen. Bueno, eta ematen du saioa itxinaian gabiltzala, eta hori ezin dugu egin, Oli eta Olaia ganora zagurtu arte, haizue, plazerra sola salditxo hau, benetan mia esker. Zuei? Eskerrik asko. Orain mikrofona piztuta agur formalea ginen dugu, baina bueno, gero benetako agurra, bale? Hori bai, hori bai. Eta eskerrik asko. Aio. Beraz, eskerrik asko Oli eta eskerrik asko Olaia. Ertzean eta eslekuan ere ari gara gu podcast feminista bat euskaraz egiten, ez da? Eslekuetan etzeak egiten jarraitzeko egin berria laguna. Ba, flipatzen ari naiz, nolatan joan direna bederatzi saio hain laster. Bai, bai, nik aratzen naiz. Denbora geroz azkarrago pasatzen da, eta ohartzeko ikasturtea egina. Eske, ez dakit esan dugun saio hontan, esan dugu ja Oli Lara, esan dugu azkena dela. Igual ez du esan. Buruarekin diotez ez dugula esan. Bueno, ba, berandu xamar, baina esanen dugu, hau izan da Berria FM-ren aro berriaren lehenbiziko denboraliaren azken saioa. Ze solemnea galditza izan. Bestela esan da, oporrak hartuko ditugula eta irailean itzuliko garela zuen gana. Horixe da laburpena, bai? Bueno, gustura gane, ez, orduan. Ni bai, oso gustora zu. Zesanen diaz, eta mikrofono aurrean. Baina ni bai, oso ikasten hobetu nahian, beraz datorren ikasturtean gehiago eta hobeki. Hori da, asko zobeki. Hemendik bi astera ez, baina irailean bai, orduan egonen gara berriz, zentzule, eskerrik asko gua ditzagatik, benetan, bihotzez. Mila esker, eta oso ongi pasatu da. Aio.